Helburu nagusia zen, pixka bat, udala osatzen duten guztiak nolabait norabide berara begira jartzea. Azken finean, bai teknikariek eta bai zinegotziek eta alkateak lan baten elkarrekin nahi dira. Arrontzan pixka bat, elkarlan hori norabaitea begira danak elkarrekin egiteko saio batzuk egitea. Eta parte hartzeari dagokionez, nahi genuen pixka bat, abia puntuan zertan zeuden ados erabakitzea, tartuik aurrera ja planifikatzen hastea. Gelditzen dian legegintzaldiko 3 urteetan, nora iritsi nahi duten eta nola. Eta hori hasieran politikariekin bakarrik planteatzen genuen, baina ikusi genuen behar beharrezkoa zela teknikariekin egitea. Alderdi politiko ezberdinetako jendea dago, eta oso interesgarria da alderdi politiko ezberdinetako jendeak ere, parte hartzeari buruz zer ulertzen duten eta pixka bat kontzeptuak adostea, eta legegintzaldirako plangintzan ere, oinarri komun batzuk izatea, gero danok elkarrekin bidea egin ahal izateko. Parte hartza izan diteke, botoa ematea, referendum baten, baina parte hartza izan diteke, udalean batzorde bat osatzeko orduan, herritarrek ere hor parte hartu ahal izatea. Edo batzorde berezi bat sortzen denean, sortze prozesu hortan ere, nahiz eta gero behaiek parte ez izan, nolako osaera izan behar duen ere, behaiek esan ahal izatea. Orduan izan diteke oso goza puntualetan, oso prozesu luzetan, baina herrigintzan, azken finean, eta herrigintza gauza asko osatzen dute, herrigintzan herritarrek ere zer esan izatea. Eta hori, udalak eta udal osoak, alderdi guztik eta kontuan izan da, hori danak herritarrei aukera emateko bide hori irikitzea.